Ikusmiran han eta hemen. Herria 815 metroko altueran kokatzen da, eta Pirinioak erdialdeko gunearen zati handi bat eta Nafarroako erriberako lurrak hartzen ditu bere baitan. Herri politenetakotzat jotzen da, eta, esan bezala, Nafarroako erriberako begiratoki nagusia da. Antza denez, gaur egungo herria, 8. mendearen amaiera edo 9. mendearen hasieran sortu zen. Eneko Aritzak jatorrizko gaztelu gotorlekua altxatu zuenean. Erdi Aroko itxurari eutsi dio, dituen kale arriztatuei eta Usueko Andre Mariaren eliza gotorlekuari esker. 11. mendean eraikitako tenplu gotorleku erromanikoa da. 1370, 1375 artean zahar berritu zen, eta Nafar gotiko estiloko defentsa harresitu batez inguratu izan zen. Bai bere obra erromanikoagatik, bai bere obra gotikoagatik. Usueko Andre Maria, santutegia, Erdi Aroko Nafarroako arkitekturaren mugarri eta esanguratsuenetako bat da. Eliza inguratzen duten erronda pasaguneek eta dorrei almenadunek monumentu multzo osoari gotorleku itxura ematen diote. Merezi du bai bisita bat.